Bueno, egingo dugu sagar pudin bat egingo dugu. Sagar pudin bat eta saltsa berezi batekin, gero esplikatuko. Bueno, horretarako hartuko ditugu pare bat sagar, txikie barin badia 3 hartuko ditugu, zurituko dugu sagarra, bihotza kendu, eta 4 zatitan edo ebakiko dugu sagarra. Esan dut, handia izango balira 8 zatitan, laurdenetan ebakiko genduke sagarra. Hauek egingo duguna, zartai batean jarriko ditugu, mantekila puskatxo batekin eta azukre pixkatekin. Mantekilarekin, zartagian jarri, azukre pikin batekin. Mantekila goilaraka bat mantekila botako dugu, eta beste goilaraka pare bat azukre botako diogu. Eta utziko dugu pixkate gosten, konturatuko gara sagarrak ura askatuko digula, eta pixkate gosten, denbora askorik ez. Beste balde batek dikan zer egingo dugu, ontzi batean jarriko ditugu 5 arrautz, jarriko ditugu 125 gramo nata, edo gurina. 5 arrautz, 125 gramo nata, edo gurina esan duzu? Ez, gurina ez, nata. Nata ez? Bale. Nata, eta jarriko ditugu beste 1 gramo azukre. Eta 1 gramo azukre? Bai. Bale. Oiek ondo nastuko ditugu. Konforme. Beste alde batikan beharko duguna da molde bat. Flanak egingo genitu bezala, molde rektangular bat beharko dugu, edo bizkotxak egiten dituguna. Azpian jarriko dugu base karamelizatu bat. Horretarako egingo duguna da azukrea urtu eta bertara botako dugu. Eta orduan egingo duguna da nahastuko dugu zartaian genituen sagarroiek arrautzekin ondo nahastuko ditugu, garrak hautsi gabe noski. Arrautzak eta nata eta osagai guztiak nahastuko ditugu. Denak nahastuko ditugu. Eta sartuko dugu molde rektangular hortan. Eta sartuko dugu labera. Labera sartuko dugu ez temperatura oso altuan, baizik eta igual 150 gradutan gutxora bera. Eta labean sartu eta ordu egingo dugu flan bat bezala. Jostarratza sartu eta ikusten dugunan jostarratza lehorra irteten dela, ja flana presto sagar pudin hori presto dugu genuke. Beharko ditu gutxora bera 35 minutu gutxora bera beharko ditu. Bueno, hori prest dugunean sartuko dugu ozgailura. Ozgailuan sartu, ozgailutik atera, behin hotza dagoenean, eta egingo duguna xerretan. Xerra ez oso fina baizik, eta xerra lori xamarretan moztu, eta bakoitzarentzako portzioa hain. Lehen aipatu dudan saltsa, kasualitatea, atzo lagun batekin nafaltzen eta bar, eta egin zuen saltsa bat, azkar zerazan, bainillazko helatu bat, urten utzi zuen, eta izan zen kombinazio oso berezia horrelako sagarpundin batentzako ez. Natile batzuk edo hasi behar egiten eta denbora behar dugu, bainillazko izozki bat urtutzen uzti, eta saltsa bezala oso ondo etorriko zaigu, aipatu dugun sagar pudin honentzako, lan askorik hartu gabe.